jolastuz, arakatuz, hazten gara. Zorionez, naturaz aurrez aurre goza dezakegu. Eta naturak eskaintzen dizkigun onurez baliatzen gara. Kanpo espazioan naturarekin, jolasean urtaro bakoitzak eskaintzen digun horrekin ikasten dugu. Natura gelara sartuz, behar, nahi eta erritmo ezberdinei erantzuteko sortutako materiala eskura dugu. Ikastolako helduon helburua, beraien kabuz ikasten laguntzea eta aurrera egiteko tresnak eskaintzea da. Bizitzan zoriontsu izan daitezen.